Bizipoza egunez egun, bizipozaren beste elkarte bat ezagutu behar dugu gaur, beste abesti bat, beste bideoklip bat entzun behar ditugu eta gozatu behar ditugu gaurkoan Bas elkartea ezagutuko dugu eta ez dakit ezagutzen duzuen, baina beretan interesgarria da eta zuek ere parte hartu dezakezue 600-44-5 eta hasteko eman diezaiogun ongi etorria gure gaurko lehen gonbidatuari. Ezagutzen alduzue San Filipo sindromea, entzuna bada, baina badakigu zehazki zer den, galdera guztioiei erantzuteko, dator Bas elkarteko kidea. Gurekin da, Nerea Godoi. Gaur gugara eguna. Kaixo, Nerea. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, eseri lasai. Nerea, esan dut hasieran San Filipo sindromea entzuna badela, baina agian ez dakigula zehazki zer den. Zer da San Filipo? Bueno, San Filipo lehenik eta behin esan beharra dago gaixotasuna arraro bat dela. Izan ere jaiotzen diren 50.000 umetatik bakarrik pairatzen du. Eta, bi gurasoak gen honen eramale dira, eta orduan probabilitatea dute elkarrekin seme-alabak izan da, 125koa aurra gen horik gabe jaiotzeko. 150koa aurra genaren eramalea izateko haiek diren bezala, eta beste 125koa aurra sindromearekin jaiotzeko. Aurra hauei gertatzen zaiena da entzima bat falta dutela, eta entzima horren ardura gorputzeko glukosak kanporatzea da. Eta, ez dutenez, 0, 2, 4 urte dituzten bitartean, ohiko garapena izaten dute. Zeren glukosa, mantendu dezakete kantitate hori gorputzean, baina momentu batean, hain da handia pilaketa, esango dugu atzeraka egiten dutela garapen horretan. Pixkanaka, beheruntz doaz nola baita, ez da? Hori da. Eta horregatik esaten da gaixotasun genetikoa eta neurodegeneratiboa dela. Neurodegeneratiboa da. Ze generi eragiten dio? Genaren izena, omen da mukopolisakaridosis 3. motakoa gaixotasunaren izen, berezia edo, baina gena, San Filipo gena imaginatzen dut izango dela. San Filipo izena zuelako hori deskubritu zuen medikuak. Eta noiz eta nola jakin dezakegu orduan gutxi gora bera aur batek San Filipo sindromea izan dezakela? Zaila da ez da, azkenean sintomak ere konfunditu daitezke beste hainbat gaixotasunekin edo sindromerekin, izan daitezke autismo baten antzekoak, edo TEL baten antzekoak, baina San Filipok daukan berezitasuna edo Alzheimerren antzeko sintomak dituela da, horregatik deitu izan zaio. Aurren Alzheimerra deitzen zaio, ez da, modu batean? Deitu izan zaio noiz baita aurren Alzheimerra. Mediku behietzaile hainbeste gustatzen izen hori, baina sintomak antzekoak dira. Umei hankak eta gorputza zurrundu egiten zaizkie, orduan mugikortasuna pixkanaka murriztu egiten zaie, gero hizkuntza galtzen dute, ez dituzte ingurukoak ezagutzen, eta... Sendabiderik badu? Badago itxaropena, txiki-txikientzat, izan ere badago martxan Santiago de Compostelan entsaio kliniko bat. Honek daukan kaltea da, printzipioz frogak egin nahi dituztela 0-2 urte bitarteko pazienteekin, eta adin horretan oso zaila da diagnostiko bat egitea. Baina, badago esperantza oraindik ere, ez da? Hori da, itxaropena ez da sekula galdu behar. Esaten dute, galdu beharreko azkena dela, baina ez da sekula galdu behar. Hemen inguruan, Nerea, zenbat pertsonek pairatzen dute San Filipo? Gaur egun Euskal Herrian 3 meditugu. Isone eta Unai, anai arrebak direnak, eta Irune, laguntxoa dutena. Zukaiekin izan zenuen bi anai arrebekin, ez da? Esango dugu izan zenuen lehen kontaktua familia horrekin. Hori da. Berez familia numerosa gara, zen nire familia horretako kide sentitzen naiz, Araitz, Isone eta Unai ziren hor ikusten dugu Unai. Eta haiekin harreman estua dut, hirurekin eta esan bezala ni ere sentitzen naiz. Nahiarak eta Josek gurasoak direla esaten dute ni naizela 2. alaba bat. Lan gehien ematen duena igual ere. Zu nola iritsi zinen beraiekin kontaktuan egotera? Ni momentu horretan ikastolan nengoen, batxileragoko lehenengo mailan eta une horretan Nahiara azaldu zen telebistan, ez dakit agian ETV2 edo izango zen eta Isone oso txikia zen, Isone zegoen platoan berarekin eta bere egoeraren berri eman zuen. Nola eraman zuten Araitz medikuaren gana, Araitz nagusiena zen, Araitz eraman zuten, hasi zelako ikastetxean,
ohikoak ez ziren jarrerak izaten, ezta? Igual abesti bat ikasi eta hurrengo egunean ahaztu egiten zuen, edo bakarrik egon nahi zuen, edo pixa eta kaka gainean egiten zituen, eta medikuaren gana eraman zuten, eta medikuak esan zien, froga batzuk egingo zizkiotela, hasieran ez zekiten zer zen, ze esan dudan bezala, arraroa da. Oso arraroa. Oso. Eta egin zizkioten froga batzuk, eta azkenean, izan zieten, izoneria eta unairi ere froga berdinak egingo zizkietela, eta alatxe jaso zuten berria, joan ziren araitzekin, eta eraman zuten hiruren diagnosia. Eta horrek atzean zekarren guztia, ez da, eriotz goiztiarran erabezaroan, sendabiderik ez, eta ikusiko zituztela haien seme-alabak, etengabeko degenerazioan. Eta nahiarak hori kontatzen zuen, baina esan dudan bezala, itxaropena ez da sekula galdu behar, eta itxaropena galdu gabe kontatzen zuen, bere alaba ertain eskutik helduta, eta nik esan nuen, nik honen alde seguru zerbait egin dezakedala. Eta antolatu genuen voluntario taldetxo bat gelako lagun batzuk, eta sasoi horretan egin genuen lip-dap bat. Eta ikastolako ikasle guztiei eskatu genien simboliko bezala euro bat ekartzeko, eta horrela lagunduko genituela San Filipo zuten umeak. Eta bildu genuen diru bat, eta nahiararen kontaktua lortu genuen, eta eskatu genion mesedez ikastolara etor zedin, hitzaldi bat eman eta dirua jasotzera. Eta etorri zen, hitz egin genuen elkarrekin, telefonoak trukatu genituen, eta horrela sartu zinen. Gaur egun arte, 7 urte pasa dira. Nerea zuk lepoko berezi bat duzu jantzita. Bai. Zer da lepoko oso berezia? Ni enaiz bat ere makillaje zalea, enaiz bat ere pinpirina, baina lepoko hau oso berezia da. Sorgin horratz bat da, eta Araitz, Naiara eta Joseren alaba nagusia, nire aizpa nagusia hil zen egunean, sorgin horratza handi bat sartu zen etxean, eta Bilbon bizi dira, orduan ez da oso ohikoa sorgin horratzak Bilbon ikustea. Eta sorgin horratza sartu, eta egun horretan Araitz hil egin zen. Eta nire urte betetze egunean, Naiarak urtero egiten dit opari, Naiarak eta Josek urtero egiten diate oso opari berezi bat, ez da, txikia edo handia, baina beti dauka esan nahi simboliko bat, eta sorgin horratzeko oparitu zidan, Araitz beti nirekin eramateko, eta ordutik ez dut kendu, eta elkarrekin goaz. Honela ere ekarri duzu? Noski. Zuk orain Unai zaintzen duzu? Bai, Unai da, Unai nire neba txikia da, hemen ekarri dut ere kamiseta bat, lehen, konfinamendu aurretik, elkarrekin egiten genuen saskibaloia, Unaik bere gelako lagunekin, eta bazekiten ni naizela Unairen besoak eta hankak. Eta orduan, hau nire kamiseta da, Unai jartzen duen arren, biok taia antzeko izango dugu, baina biok jartzen genuen izena eta zenbaki bera, eta jolastera ateratzen ginen, jokatzera, jolastera, ondo posatzera, eta gero konfinamenduan zehar ere ibili izan nahi zaien etxera joaten, Unairekin eta Arrebekin egotera ere bai. Eta Unai eta biok gara, parrandako lagunak bezala ze joaten gara ere asteburutan noizean behin paiazoak ikustera, edo kontzerturen batera, edo hor gaude. Entrenatzen, bai, hori da. Nolakoa da Unai? Zer gustatzen zaio? Alaia da? Unai da bizipoza. Unai oso alaia da. Musika gustatzen zaio, igual musika izoneri gehiago, baina Unairi koloreak gustatzen zaizkio, Unairi parranda gustatzen zaio. Zeharraio, Unairi parranda asko gustatzen zaio mugitzea, gustatzen zaio kasu egitea, gustatzen zaio zeinen guapo dagoen esatea, eta lagunduta egotea. Ze berak ere konpainia handia egiten du, baina berak ere eskertzen du lagunak ondoan izatea. Unairi laguntzeaz gain, zu elkarteko kidea zara, bas elkarteko kidea zara. Zer egiten duzue? Beste elkarte batzuekin desberdintasun hori dugu, ezin dugula agian sendabide bat bilatu, edo ez daukagula agian olako helburu borobil bat egiten duguna da terapiak finantzatu, eta terapiak finantzatzeko eta haur eta familien ongizatea eta bizikalitatea hobetzeko dirua bildu, ekintzak antolatzearen bidez, eta hori da egiten duguna azkenean. Denborarekin elkartearen helburua aldatu egin omen da, ezta?
Bai, klaro, hasieran Naiara ezagutu genuenean, ikastolara etorri zenean hitzaldi bat ematera, Naiarak eta bueno, estatu mailako fundazio batek lortu behar zituen 3 milioi euro farmazeutika bati eman, eta farmazeutika horrek garatu zezan sendabide bat, edo entsaio klinikoren bat, edo zerbait sendabidea ekarriko zuena. Eta diru hori lortu zen, farmazeutikak ere jarri zuen bere aldetik, eta horrek ekarri zuen gaur egun Santiago de Compostelan dagoen entsaioa. Gertatzen dena da, lehen esan dudan bezala, 0-2 urte bitarteko pazienteak bilatzen dituztela, eta nik suposatzen dut eta pentsatu nahi dut ibiliko direla ere nagusiagoak diren aurrentzat ikerketan eta lanean, baina momentuz hori dugu eta itxaropena dugu ere bai. Unairi buruz hitz egin dugu, kontatu diguzu nolakoa den bera, baina orokorrean nolakoak dira Sanfilippo sindromea duten haurrak, ze ezaugarri dituzte? Gure elkartearen lema da bizitza bizi pozez biziz, hor kamisetan idatzita eramaten dugu. Eta Unai bezala, ume hauek dira bizi pozez. Guk gure buruari beti jartzen dizkiogu helburuak, ez da, handia naizenean hau izango naiz, edo dirua dudanean hau erosiko dut, edo beti gaude zerbaiten zain beste zerbait lortzeko. Baina ume hauek dira gaur eta hemen. Bizipoza. Gaur eta hemen, eta nik gaur zer egin dezaket ondo pasatzeko. Eta nik gaur nola gozatu dezaket, eta gaur euriari du, orduan nola jolastuko naiz etxean. Eta zuk ere hori ikasiko zenuen, ez da? Noski. Elkartean hasi eta karo, hasieran ingurukoek esaten dizute, ez da, begira non sartuko zaren, ez da, zein mundu ezagutuko duzun, zein gordina, zein krudela, zein gogorra. Eta bai, baina tristurak eta pozak goxoagoak dira partekatzen ditugunean, hori ere ikasi dut, eta gaur gu gara eguna. Dira, gure gaurko bidelaguna ere agurtuko dugu, Amaia Agirre dugulako hor, pantailaren beste aldean. Amaia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldean. Amaia, gaurkoan ere ikusgarritasuna behar duen beste elkarte bati buruzari gara, Bizipoza ekimenari esker, Bas elkartea eta Sanfilippo sindromea. Zuk ezagutzen zenuen sindrome hau? Bai, ezagutzen nun, eta justu nereak aipatu du, ez dakit berdina da, baina nik duela 8 urte inguru esango nuke gaitz horri buruzko erreportaia bat egin zuen EITBek gazteleraz, eta ni ama izan berrian nintzala, uste dut, hori daukat gogoan behintzat, eta sekulako inpaktoa eragin zidan, Naiara, Jose, Araitz, Ixone eta Unai agertzen ziren, eta euren eguneroko bizitzaren gogorra, oso ondo islatzen zen, eta zer dian gauzak gaur honi buruz hitz egingo zenutela eta berriz ikusi dut, eta egia esango dizuet, negar batean aritu naiz, hizketarako eta mugitzeko gaitasunik gabe geratzen diela ikusteak, ni ere mutu eta paralizauta, utzi nau beste behin. Ez dut imaginatu ere egin nahi, ume horien gurasoak, horien larruan egotea zer izan behar duen, aurrak ikasten eta ahazten, ikusi ordez, desikasten eta nola ahazten duten ikusteak, izugarria izan behar duelako. Eta niri hiltzatuta geratu zitzaidan, da gaur ere ikusi duanean sekulako inpaktu egin dit, nola umeen amonak esaten zuen Araitzek, zaharrenak, ia zutzi gintuen umeak, dagoeneko etziola amama deitzen, hizketa erabat atzendua zuelako. Eta esaten zuen amonak, zaharrenarekin dagoeneko etzuela esperantzarik, baina bazuela esperantza sendabidea topatuko ote zuten beste bi txikiengan, ezta? Eta harritu nau, ez larritu noski, baina 1,5 milioi ikustaldi izan ditu YouTubeen zintzilik dagoen bideo horrek, eta uste dut gaixotasun arraroak izan arren eta ezoikoak izan arren etxe gehienetan kasu batek aski behar lukela beste guztiak ohartarazteko. Ze dena ondo dijoak egunean ez gera ohartzen, baina guri ere gertak eguke. Eta elkarteak eta babesa eta ikusgarritasuna ezinbestekoak dira, errepidearen beste aldean auzoan gertatzen denean ez gehalako oso konstiente, baina zenbat bildurtzen gehan etxe barruan sartzen zaigunean.
Bai, horixe da, Amaia, horrelaxe da, gero berriz ere zurekin izango gara, Amaia, bien bitartean hemen jarraituko dugu platoan izketan, Nerea, elkartea elkartasuna da, eta elkartasuna da bizipoza, ez da? Ez zuentzat zer suposatzen du bizipozaren parte izateak? Amaiak esan duen, ez da, guretzat bizipoza babesa da, bizipozak ematen digu ikusgarritasuna, eta garrantzitsuena bizipozak ematen digu bizipoza bera. Bizipozak ematen digu aukera musikaren bidez San Felipo zer den azaltzeko. Ni askotan mamua sentitzen naiz. San Felipo zer da? Galdetzen dizutenean, eta behar duzunean olako azalpena, ez da? Baina bizipozak ematen digu aukera poesiaz azaltzeko, abestuz, dantzatuz, irribarrez kontatzeko zer den, eta bizipozak beste gauza askoren artean ematen digu indarra, babesa, ikusgarritasuna eta bizipoza. Gaur zuen abesti berria ezagutuko dugu. Gustatu zaizu? Itzel, nola ez, asko gustatu zait. Baita idatzi duen pertsona ere ezagutzea asko gustatu zait, eta abestu duen pertsona ezagutzea ere asko gustatu zait. Eta grabaketa eguna ere asko gustatu zitzaidan. Ezagutu ditzagun guk ere, ongi iruditzen baldin bazaizu, eta hasiko gara letragilearekin, San Filipo sindromea ezagutarazteko eta egun bakoitza lorpen batera aldarrikatzeko bizipoza elkarteak gaur gu gara eguna abestia sortu du, eta gurekin dugu esan bezala, letragilea Gotzon Barandiaran. Gaur gu gara eguna. Kaixo Gotzon, arratsaldeon. Eixeri lasai. Gotzon, gaur Bas elkarteari buruz ari gara izketan, zuk ezagutzen zenuen Bas elkartea? Bueno, ezagutzen nuen bizipoza elkartearekin lanean aritu nintzelako lehenagotik, eta komunikazio lanetan, orduan elkarte guztien berri banuen aurretiaz ere. Bai. Eta ara nola etorri zitzaizun, proiektuan parte hartzeko gonbita, ez da? Nola bait, zuke segituan pentsatu zenuen baietz edo zalantzak izan zenituen? Ez, baietz erantzun nuen jakin gabe ze elkarterentzat egin beharko nuen, niri eskatu zidatena zen elkarte batentzako letra bat egingo nuen, eta uste dut bizipoza elkartea ezagutzen duena betirako daramala aldean bizipoza elkartea, ez? Ezagutzen duzu nortzuek parte hartzen duten, zenolako jentea den, zer ari diren aldarrikatzen eta nondik, eta ezinbestean lotu egiten zara elkarte horretara, ez? Orduan, enuen pentsatu. Edozein elkarteri buruz, gustora egingo nuen letra, eta gero egokitu zitzaidan, San Filipo buruzko letra hau egitea. Zer mezu helarazi nahi izan duzu? Zer sentitu arazi nahi izan duzu, zuk idatzitako abestiarekin? Bueno, oso blokeatuta nengoen ni letra idazteko orduan, bai. Zergatik? Bueno, ez dut ezagutzen horren gaixotasun krudelik, oso gutxi ezagutzen ditut. Oso krudela da, ez? Familia horiek bizi dutena eta nekien nondik heldu, ez? Harik eta nereari esker, berarekin mezu trukean, eta pandemia betean geunden, ezin ginen elkartu, orduan aritu ginen telefonotik eta WhatsApp bidez eta horrela mezu trukean, eta halako batean esan zidan, hori ez, beraientzat itxaropena eguzkiarekin ateratzen zela eta ilargiarekin joaten zela, ez? Eta hori zala itxaropena, ez? Eta gainera beraiek ez daude lasain, ez? Orduan itxaropena berez itxaroten egotea da, eta beraiek ez daude lasain, ez? Eta beraientzat egunero egiten dutena lorpen handi badala, ez? Eta orduan carpe diem horren, kontzeptu horren inguruan hasi nintzen, eta iruditu zitzaidan, normalean eguna betetzeari, eguna aprobetxatzeari ematen diogu garrantzia, eta nik buelta eman nion horri, eta esan egunari barik personei eman behar diegu garrantzia, orduan eguna beraiek dira, ez? Eta aldarrikapen bat, bizipoza elkartearen kanta bada, letra bada, naizta egoera oso makurra izan, eta Amaiak esan duen bezala negarra etortzen zaizu berehala, ez? Eta orduan nik esan duen, helduko diot horri, eta ezinezkoa den hori irudikatuko dut, ez? Noski ume baten ikuspuntutik aldela, ez? Horregatik letran aipatzen diren horiek oso irudimen fantasiarekin, imposiblearekin, horrekin lotuta daude, ez? Gozatu ezaguna bestia, ongirutzen baldin bazaizu, pixkatxo bat gozatuko dugu bizipoza eta Bas elkarteak, Xabi Zabala musikaria, Gotzon Barandiaran letragilea eta Francis Diez abeslaria guztien elkarlanean sortutako lana gaur gu gara eguna.
Gaur gugara eguna, bizi dezagun erlojurik gabeko gure motelketa, da isiltasunak asmatu dezala, alfabeto berri bat gure artekoa, begira den iztegi bihotz barrukoa. Gaur gugara eguna, zugari lezkorra, itzaliko ez duen haizea moltsua, ezinen dardara, ekinaren uda, iluna barrera ino, iraungo duena, loak limurtu arte, luzatuko dena. Eta horrela jarraitzen du goxo abestiak, gozon oso abesti goxoa, oso polita da. Bueno, hori Xabi Zabalaren meritua da, guri bidali zizkiguten melodiak. Osea, Xabi egile bakoitzari eta niri hau egokitu zitzaidan, eta egia da, bakaro, tonoa ematen dizula, ez? Melodia honek, negarrera ere eraman zaitzake. Bai, barroa mugitzen du nola baitala. Bai, ez? Tristezia bat, malenkoni antzeko bat sortzen du musikak, ez? Orduan aritu ginen kontraste baten bila, ez? Musikak igual negarrera ekar dezake, baina letrak ostera beste tono bat dauka. Hori komentatu genuen agian lehen aldiz bildu ginenean eta Gotzonek musika erakutsi zidanean, lehenengo reakzioa izan zen, balada bat, eso, ze astiro, eta imaginatzen dut elkarte guztiok nahi izango dugula, ez dakit, rock pixka bat edo ese mugimendua hori da. Boz, apur bat, baina letrarekin eta musikarekin geratu da oso abesti alaia eta goxoa, baina alaitasuna hor dauka ere bai. Oso goxoa bai horixe, eta abestiari ahotsa jarri diona Doktor Deseoko abeslaria Francis Diez, eta gu berekin izan gara. Hauxe da kontatu diguna. Francis Diez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Francis, nolako esperientzia izan da gaur gu gara eguna kantaren grabaketa? Pues mira, de entrada, el día de mi cumpleaños escucho una llamada de teléfono. ¿Quién era? El señor Porrots. A partir de aquí le digo, es mi cumple, Porrots, y tal. Me manda un vídeo de Pirrista Porrots, felicitándome, y a partir de ahí ya enamorado, por supuesto, ya inviable decir que no. Después de esto la experiencia ha sido gloriosa. La verdad es que estar en proximidad con esta historia, de la cual tienes un poco de oídas de lejos y tal, y hacerlo tan de cerca, con el trabajo tan encomiable que ha hecho Xabi Zabala a la música, y sobre todo de Gotzon Barandiaran a la letra, pues ha sido una gozada poder participar en esta historia. De estas cosas que como músico te dan sentido al oficio, ¿no? Zuk ezagutzen zenuen San Filipo gaixotasuna, Francis? Bueno, había escuchado muy de lejos la historia, ¿no? Pero el estar mucho más en contacto con esto, lo que te hace ser mucho más consciente de las tragedias tan potentes y de la cantidad de pequeños héroes y heroínas que tenemos en nuestro país y en el mundo en general, ¿no? Eta pozik gelditu zara emaitzarekin? Pues mira, tengo siempre una duplicidad. Como músico nunca estoy satisfecho de lo que hago, pero al final, escuchando también al resto, y dices, bueno, ha estado guapo, merece la pena. Y como decía antes, son de esas cosas que dan sentido al oficio, ¿no? Francis Diez, eskerrik asko eta bibazu, Mila esker. Zuei, usu handia. Agur, muxo bat. Hortxe, Francisen hitzak gure galderei erantzun da, eta gaurko egunak izugarrezko garrantzia du, ez da zuen abesti honetan, zuen elkarte honetan, horri buruz hizketan aritu zineten hain zuzen ere grabazio egunean biak, Nerea eta Gotzon, eta bideotxo bat dugu, ikus dezagun. Egun bakoitza utopiari kantatzeko arnasaldi berri bat da. Egun bakoitza ametsaren parte bat betetzeko aukera bat da. Bakoitza. Itxaropenari aditzak asmatzen dizkiote egunero. Begien arteko solasaldi bakoitzean munduko hiztegi guztietan sar daitezken hitzak biltzen dituen fereka bakoitzean. Urrats luzeran labur, zabaleran erraldoi bakoitzean. Inoiz inork egun bat zer den galdetzen dizunean,
gogoratu erantzun posible hau. Eguna, eurak dira. Ederra, mezu ederra, eta Amaia Agirrek zer dion, horri buruz, Amaia, arratsaldeon berriz ere, ikusten dugu nola egun bat, ez da lorpen baten San Filipo gaixotasuna duten entzat, eta haien inguruko entzat, egun bakoitzak kontziente bizi beharko genuke, Amaia. Bai, ez da erresa ez, damakigune erritmo hontan, baina egia da, atzoko eguna historia da, berreskuratu ezina, eta etorkizuna misterioa, irudikatu arren manipulatu ezin duzuna. Beraz, zer da ez, geratzen zaiguna orain eta hemen bizitzea, eta umeek gaixo daudenek eta ez daudenek zoragarri egiten dute hori, eta horretan badaukagu zer ikasi umeengandik. Eta nahi tarte bat uzten badiazue nahi nuke bereziki nerea bezalako pertsonak goraipatuta zoriondu nahiko nituzke, ezagutzen dut nerea, badakit zertan dabilen, eta berari begiratzen diodan aldiro miresmen izugarria sentitzen dut. Askotan esaten da gaur egungo gazteengan militantzia eta iniziatiba falta ez, somatzen dela, eta ez da hala, ez behintzat kasu guztietan ez. 18 urte betetzerako nereak egin zuen sentsibilizazio kanpainatik hasi eta gaur egun arte eman duen maitasun eta laguntza guztiak ez dauka preziorik. Aurrekoan ere Unai Magalean hartuta ikusi nuen telebista plato batean. Eta honekin esan nahi edana da, hain egoera gogorretan aurkitzen diran familientzat oso baliagarriak direla voluntario bezala ari direnak daukaten guztia eskaintzen dutelako. Babesgune izateaz gain indarra eta bizipoza dakartelako familietara eta bereziki gaixorik dauden txikien gana. Eta Franzista Gotzoni ere berdin, mila esker sentimentuei, bizipenei, isiltasunei, hitzak ahotsa eta kolorea jartzeagatik, eta biba zuek bezalako harri bitxi eta irri bitxiak kantuan esaten duzuten bezala zorionak. Eskerrik asko, Amaia, mila esker zure mezu horregatik, hementxe zabalduta gelditu daku guztion gana, eskerrik askota, eta hurrengora arte. Nerea, Gotzon, amaitzeko mezuren bat zabaldu nahiko zenukete, zer azpimarratu nahiko zenukete, zer jakin behar dugu guztiok? Ez dakit, nik Amaiak esan duenarekin bat eginez esango nuke, ze garrantzitsua dan jende guztia, eta voluntarioki egiten den lana. Izan ere denok dugu zer emana eta denok dugu zer jasoa ere baize askotan, entzun izan dute behar bereziak dituzten umeak direla. Bai, badituzte behar bereziak, baina eta nork ez ditu behar bereziak, nork ez du zerbait berezia behar egunean momentu zehatz batean. Eta hori, voluntarioen lana garrantzitsua da eta gogoratu beti denok dugula zer emana eta zer jasoa eta bizipozak aukera ematen digu emateko eta jasotzeko. Eman eta jaso egiten duzulako zuk ere, ez da? Bai. Asko. Jaso bat, ez ere pila bat. Gotzon, zuk zer esango zenuke amaitzeko? Nik uste dut importantea dela bizipoza bezalako elkarteak ezagutzea eta ezagutzea bizipoza osatzen duten elkarten egunerokoa. Beste mundu bat nahi baldin badugu ezin dugulako inor bazterrean utzi, ez? Eta bizipozak hori da zabaldu nahi duena, ez da? Muturreko egoeran dauden pertsona horiek ezin ditugula bazterrean utzi eta mundu inklusibo bat behar dugula guztiontzako, eta nik uste dut gainera norberarentzako izugarrizko apaltasun ariketa bat dela, gure zilborrari horren beste begiratzen diogun sasoi honetan, ez da, komunidadea eta herri zentzu bat eukitzeko, ez da, elkarrekin bizitzeko dugun modu hau aldatzeko, uste dut bizipoza elkartea ezagutzeak izugarrizko txaplasteko bat dela, izugarrizko txaloko bat, eta niretzat behintzat, lehen esan dudan bezala, da aldean daramadan zerbait, ez? Inoiz ahazten ez dudana, gure kexu maila beti izaten delako oso goitik egiten duguna, ez da? Eta horrelako jentea ezagutzen duzunean Amaiak esan du, ez? Nerea miresgarria da, ez? Eta bizipozan dauden asko horrelakoak dira, ez? Eta ni bintzat agur eta ore denei izugarrizko lana egiten dutelako eta izugarrizko irakaspena ematen digutelako ezagutzen ditugun hori eta gainontzeko ere, bai, ez?
Mila esker Nerea eta Gotzon gurean izateagatik eta Bas elkarteari buruz eta San Filipori buruz berri hauek guztiak emateagatik. Eskerrik asko benetan. Zuei gonbidatzeagatik. Mila esker.